Dronea gidaririk gabeko aireko ibilgailu bat da. Dronek forma, tamaina, konfigurazio eta diseinu ezberdinak eduki ditzakete. Historian zehar, aireontzi hauek lurretik kontrolatuak izan dira, baina gero eta gehiagotan erabiltzen dira kontrol autonomoan. Gaur egun ezagutzen ditugun droneak ezagunak egin dira 1930ko hamarkadan britainiarrek eginiko garapen batzuen ondorioz. Britaniar armadak Queen Bee, ingelesez erlama esan nahi duena, sistema garatu zuten. Teknologia hau estatu batutara zabaltzean, drone izena ezarri zioten, baina sektore honen benetako gorakada Afganistango gerraren ondorioz etorri zen. Dronek hurrengo atalak dituzte. Txasisa, dronaren gorputza edo markoa da, gainerako pieza guztien euskarria. Elizeak, drona lurretik altxatzea da beraien lana, eta kasu honetan drona airean igotzeaz arduratzen dira. Motorrak, elizeak biratzen dituzte dronak hegan egin dezan, tamaina, abiadura eta potentzia ezberdinetakoak izan daitezke. Sentsoreak, datuak eskuratzeko funtzioa betetzen dute, gero softwarearen laguntzaz prozesatu eta aztertu ahal izateko. Hala nola, azelerometroa, altimetroa, giroskopioa. Kamera, dronak egiten dituen mugimenduak lehen pertsonan ikustea ahalbidetzen du. Azkenik, bateria, dronak hegan egiteko behar duen energia iturria. Gaur egungo drone legedia Espainian pisuaren araberakoa da. Hau da, ia edozein kasutan hegan egiteko lizentziarik gabeko dron bat nahi baduzu, 250 gramo baino gutxiago izan behar du. 250 gramo eta 25 kilo arteko dronek ez dute ziurtagiririk, matrikularik edo erregistrorik behar, baina hurrengo araudiak bete behar dituzte. Ezin dira kontzertu, festa, aireportu, kartzela edo zentral nuklearren gainetik erabili. Ezin dira jende artean edo eraikin artean erabili. Baina dronak 250 gramo baino gutxiago pisatzen badu eta 20 metroko altuera ez baldin badu gainditzen, arau jakin batzuk jarraituta erabili daiteke. Ordea, erabilera ero jarduera profesional kasuan, hala nola nekazaritza, ingenieritza zibileko lanak edo mehazaritzan pilotu lizentzia behar da.